mundu zabalean era guztietako txirotasunari amaiera ematea. Entzun hau. Harrigarria badirudi ere, egia da. Gaur egun, 2018an, 700 milioi lagun baino gehiago bizi dira txirotasun gorrian. Hau da, $1,80 baino gutxiago dute eguneko. 20 urtean, amaiera eman nahi izanez gero, $175 milioi beharko lirateke urteko. Hala ere, badakizu zer, munduko herrialde aberatsenen dirusarrera bateratuen 1% baino gutxiago da. Lehenbaileen hasi gaitezen. Baina nola? Nork bere zirkuluan jardun behar du, harik eta zabaldu arte. Norbaitek lortu egin du honezkero. Aita Angelek, Madrilgo San Anton eliza, urteko 375 egunetan eta 24 orduetan zabalik egotea lortu zuen. Kafea hartzeko, haurtxoi pixoiala aldatzeko, lo egiteko, arreta medikoa eta aholkularitza juridikoa jasotzeko, berari esker, giza berotasunaz gozatzeko leku duina dago. Horrez gain, elikagaien bankua ere ireki zuen bakearen mezulariak erakundearen bidez. Baita gizarte bazterketan bizi direnentzat zabalik dauden 3 jatetxeko katea ere. Robin Hood. Zeuk ere uste baino botere handiagoa duzu zeure esku. Adibidez, zeure eguneroko kontsumoan bidezko merkataritzako produktuei eman lehentasuna. Hortik ateratako mozkinek ekoizleen bizi baldintza duinak bermatzen dituzte eta. 2. Astean arratsalde batean, jantoki sozialetan parte hartu edo etxerik gabekoekin hitz egin. 3. Arropa, jostailuak, haurtxoak zaintzeko produktuak, liburuak, etxetresna elektrikoak eta premia dutenei laguntzeko moduan dagoen edozein produktu zaindu eta eman doaintzan. 4. Mikrokredituetarako eta lanbide heziketarako programak babestu eta bultzatu. Jendeak modu jasangarri bezain iraunkorrean txirotasunaren gurpiletik irteteko aukera eduki dezan. 5. Gustoko dut klikatu ez ezik edukia ere zabaldu sare sozialetan. PJH-etan nolako ekarpenak egiten dituzun azaldu gure hashtagaren bidez. Egunero, txirotasuna harik eta desagerrarazi arte murrizteko era berri bat dago. Zeure aukeratu, guztiak aukeratu.